Kaixo nire supertxiki maiteak, zer moduz gaude superbotereak entrenatzen, praktikatzen, hori espero dut. Gaurkoan, izkutuan dagoena ateratzen lagunduko dizuet. Badakizute hemen barruan baditugula maiz ohartzen ez gean sekretutxo batzuk eta kalte egiten digutela pozik, alai eta lasai egoteko gure egunerokotasunean? Ez? Nik lagunduko dizut sekretu horiek ikusten eta bizitzen? Oztopoa ez dadin izan. Jarraitu nirekin eta erakutsiko dizut nola egin. Aurrera supertxikiak! Gure supertxikiak bigarren liburuan, 13. kapituluan, izkutaketara jolasten ari dira. Baina beraiek hasieran usten dute jolas hutsa dela, baina hor erronka bat dagoela konturatzen dira. Zein da? Izkutuan dagoena deskubritu eta askeagoak izango direla jakitea. Askotan, edo agian, zerbaitek, elikagaien batek adibidez, nazka ematen digu eta ez dakigu zergaitik. 13. atalean, Ibai ohartu egiten da mahatxek kriston nazka ematen diotela. Eta ondoren, beraien artean hitz eta pitz, gogoratzen du osaba batek gabon batzuetan matxak jantzituela eta haietako bat eztarriz kontra joan zitzaiola eta ospitalean bukatu zuela. Orduan berak susto hori barneratu zuen, hor iskutuan utzi zuen, ez zelako izan batere atsegina bizipen hori, eta gaur egun zertan bilakatu da, matxak atzeraka ematen diotela. Beraz, ikusten duguna edo kontziente ez garenak, edo ohartzen ez garen esperientzia horiek oztopo dira askeago eta lasaiago ibiltzeko. Beraz, deskubritu egin behar ditugu. Beste adibide bat jarriko dizut. Demagun parke batetik pasatzen zehala eta bapatean beldurra sartzen zaizula. Eta ez dakizu zergaitik, baina ez dezu parke hori zapaldu nahi. Bapatean aldamenekoari entzuten diozu esan ez duela 5 urte, ea gogoratzen zuten, ume bat zabutik erori zala eta gurpil aulki batean gelditu zala. Beraz, zein da sekretua? Hemen iskutuan ditugun esperientzia horiek gogoratu egin behar ditugu, berriro bizi eta arrazoitu. Kasu hauetan, mahatxaren kasuan, nola arrazoitzen dugu? Mahatxa berez ez da arriskutsua, ez da? Baina, ongi murtxikatu behar dugu arrisku hori ekiditeko eta lasai jateko. Eta beste adibidean, parke bat ez da berez zergatik arriskutsua izan behar gure neurriak hartzen baditugu. Zabutik salto handi bat ematea agian ez da ideia hoberena, edo eseltzea, edo behintzat adi egotea eta arrisku gehiegi ez hartzea. Hori arrazoituz, parke batean goza dezakegu, ezta? Ikusi zer superboterea den izkutatutakoa berriro ere ekartzea eta arrazoitzea. Horrela, indarrak kentzen diogu gure nazka, beldurra eta hainbat emozio negatiboei. Beraz, irriketan nago, zure esperientziak hemen elkarbanatzen badituzu, pentsatzen balin badizu
zeo zer arraroa edo beldurren bat, nazkaren bat edo konturatzen balin batzea. Nondik datorren elkarbanatu idazu mesedez. Horrela denok batera, zama kenduko dugu eta libreagoak biziko gara. Ze iruditzen ongi, aurrera supertxikiak!